Kaixo, bideo honetan indarrei eta orekari buruzko ariketa bat azalduko dugu. Demagun, ondoko ariketa ebatzi behar dugula. Lehendabizi, enuntziatua erakurriko dugu. Adierazi, arrazoiaz, ondoko gorputza orekan dagoen ala ez. Eta orekan ez badago, kalkulatu beste indar baten balioa, bere komponenteak, aplikazio puntua orekan egoteko. Eta marraztu indar hori. Grafikoa ere ematen digute eta datu batzuk. Ba, lehendabizi, orekan egoteko ala ez jakiteko, egin behar duguna da erresultantea kalkulatzea. Beraz, indar guztien batura egin behar dugu. Indarrak bektoriak dira. Beraz, ezin ditugu batu zenbakiak izango balira bezala. Lehendabizi, indarren komponenteak kalkulatu behar ditugu. Komponente horizontalak eta komponente vertikalak. F bat deskomposatzean, F bat isa eta F bat i lotzen ditugu. F bat isa kon el angulo dagoenez, koko goratuko dugu, F bat isak kosino eramango du. Beraz, F bat i sinua eramango du. F bat isa eskuinerantz doa, beraz, sinu positiboa eduki behar du. F bat i gorantz doa, beraz, sinu positiboa ere eduki behar du. F bi deskomposatzean, F bi isa eta F bi i lotzen ditugu. F bi i kon el angulo dagoenez, koko, F bi i kosino eramango du. Beraz, F bi isa sinoa eramango du. F bi isa ezkerrerantz doa. Beraz, sinu negatiboa eduki behar du. F bi i gorantz doa. Beraz, sinu positiboa eduki behar du. Eta bukatzeko, F iru deskomposatu behar dugu, baina egia esan ez dugu deskomposatu behar. Ardatz vertikalean dagoelako. Beraz, F iru i F iru da. Eta F iruren balioa edukiko du. Beherantz doanez, sinu negatiboa eduki behar du. Datuak horrezkatzen baditugu aurreko adierazpenetan, indarren komponenteak lortzen ditugu. Orain, erresultantea kalkulatuko dugu. Alde batetik, erresultantearen komponente horizontala eta beste alde batetik, erresultantearen komponente vertikala. Ardatz horizontalean, F bat isa eta F bi isa ditugu. Bata eskuinerantz eta bestea ezkerrerantz. Beraz, batura egitean, kenketa geratzen zaigu. Ardatz vertikalean, F bat i, F bi i eta F iru i ditugu. Lehenengo biak gorantz doaz. Eta bestea, berantz. Beraz, batura egitean, lehenengo biak sinu positiboak dituzte eta azkena sinu negatiboa. Emaitzak ikusita, esan aldugu resultantea ez dela 0. Beraz, gorputza ez dago orekan. Dena den jarretuko dugu ariketa egiten. Erresultatearen komponenteak marraztuko ditugu. Komponente horizontala eskuinerantz eta 8 newtonekoa. Komponente vertikala gorantz eta 24 newtonekoa. Triangelu honetan Pitagorasen teorema aplikatzen badugu, lortuko dugu erresultantearen balioa. Triangelu honen hipotenusa delako. Eta resultantearen balioa 25,3 newton da. Beraz, resultantea 0 ez denez, gorputza ez dago orekan. Ariketaren bigarren atalean, beste indar baten balioa kalkulatu behar dugu, bere komponenteak, bere aplikazio puntua eta marraztu ere egin behar dugu. Gorputza orekan egoteko beste indar bat behar da. Eta F4 deituko diogu. F4 erresultantearen kontrako indarra izan behar da. Eta horrela adierazten dugu. F4ren
balioa, resultantearen balioa izango da, beraz, 25,3 newtonekoa. Barazkia egitean, kontuan hartu behar dugu behar den indarra, resultantearen kontrako indarra dela, beraz, resultanteari norantza aldatu behar diogu. Eta hau egitean, F lauren marrazkia lortzen dugu. F lauren konponenteak lortzeko, erresultantearen konponenteak behar ditugu. Lehen, 8 eta 24 direla aurkitu dugu. Erresultanteari buelta eman diogunez, F lauren konponenteak kontrako sinuak edukiko dituzte. Beraz, -8 eta -24. Minus honek esan nahi du F honen komponente horizontala ezkerrerantz doala. Komponente vertikalearen kasuan, sinu negatiboa ere daukagu. Horrek esan nahi du komponente hau beherantz doala. Eta bukatzeko aplikazio puntua zehaztu behar du. Ba, indar honen aplikazio puntua, resultantearen aplikazio puntua da. Hurrengo bidera arte, agur!